Bueno, orduan, zer moduz? Zelan zaudete gaur, ondo? Zer moduz den etxean, lanean? Etxean, lanean. Nekatuta, baina ondo. Bale, oso ondo. Eta egin duzu etxerako lana? Bai. Zer egin duzu? Berri bat? Irakurri dugu. Bale, oso ondo. Eta zeri buruz? Javier Bazterrikari buruz. Barkatu baina nor da Javier Bazterrikari? Kasle berri bat da? Ez. Gigolo argentinarra. A ber, nork erantzungo du? Nor da? Javier Bazterrika? Gigolo argentinarra. Oso gezur. Da, eta oso Gezur. Eta zer egin du? Baina, mesedez, bat, a ber, zer egin du? Egun emakume Seduzitu ditu. Seduzitu ditu. Eta dirua lapurtu. Die, bai. A ber, mesedez, ezin duzue dena taldeka erantzun, dena taldeka, ezin duzu horrela egin. Zer egingo duzue Euskal Herrira joaten zaretenean? Nola erantzungo duzue? Taldeka! Hotel honetara Iritsi behar dugu. Zein da? bidea. Zenbat balio du sarrerak Badago, deskonturik. taldearentzat? Bi sagardo eta Esaten! da! Euskaraz! Corramos!